txorietarrok, aste berrixa daukagu aurretik, eta bakitzue astelenetan gozoekin gustatzen gakula astea, ez da zigor? Bai, gero. Nik hemen osagai desente ekarri ditut, eta ingo dut benetan postre berezixa, Bai. Rugelatx izena daukana. Zer da, Rugelatx. Dia holako, holan, zuk ikusten baituzu, kruasanak ematen dabe. Baina, ostoriakin izan biharrian, da holako, ore auskor batekin gero gazta saltzen jakona, eta, bueno, ingot, betegarri klasiko bat, eta betegarri bat, holan, aputxa desberdin hau. Hau da, kruasan berezi hauek, ez direla kruasanak, bi betegarrirekin indiko dituzu. Hori da. Batzu batekin da besterik, abikai. Hori da. Eta, zuza okotzu astelen gozo honetan? Bueno, badakizure postrea judua dela. Bada, bai. Bartzelonan Montjuïc daukagu, juduen mendia, eta hortik tiraka, krema katalana bat ingut. Hau, kataluniar krema bat. Eze ondo lotu dudan bat abestarekin. Esan binatzen holan zentzua hauka, improvisazio, momentu baten, txak sartu dizut. Bai, kataluniar krema egiteko goban euken, baina berezitasuna emango diot. Frutakin betea jungo da, eta gero gainekoa karamelatua, eta postre, arasa, eta goxua. Nire bai goxua egongo da, eta olaxa egingot. Lehenengo, orea ingou, irina, legamia, gatza eta vainilla nahasiz. Gero, gurina gehitu testura aretsua lortu arte, eta azkenik gazta krematxua. Orea apur bat landu, bibolatan banatu, eta oskaioan utziko ordu batez. Gero ingo itxugu betegarri desberdinak, alde batetik gurina, almendra, azukre hautsa eta kanela nahasi, eta bestetik irasagarra limoizukuakin nahasi, eta gero azukria, kanela eta intxaus txikituak gehitxuko zau. Horia arrabola batekin zabalduko borobil bat lortu arte, eta betegarrixak gainean jarri, eta 8 triangelutan moztuko. Triangelu bakoitzak kiribilduko kruasan forma eman arte, eta arrautzakin margotu, panela purua gainetik bota, eta 180 gradura erreko 20 minutuz. Beraz, orea ingo dugu lehen da bizi, ze honek ordu bat bideu pausatzen, eta horretarako gozogintzako irina, edo irina normal aukitzen mozue berdin da, eta hementxe, legami ez da, legami kimikoa edo altxagarria. Gatza purua bebai, beti horiei eta botatza dutzagu, puntua altxatzeko, eta saporia bebai altxatzeko, hau danan hasi ulan. Vale. Está, listo? Atzamar, honekin izan, horre, edozin atzamarre balio du, nahi dut esan? Bai, ze honek indar gehiago dauka, honek baino, orduan, honekin Bai, nerea pala itxura dauka, orduan. Vale. Baina hori da zu behatza txartan euskazulako. Apuntuta euskazulako. Hori, tengo horien ikusinaren elkarrizketa bat honek poua nahiei. Bai. Zer dauki horrek eskuek? Ez, odolostea dira. Baina eskalatzaile guztiak. Bai, imaginatzen dut, Eta, bueno, arazoak izan dituzte, urte askotara, holan pixkat okertuta moduan geratzen jaki, ez da, erdi tximinuana gero. Nik ere izan ditu, niri gertatu zitzaidan, lehen asko eskalatzen nuen, da june denei egitera, eta azmarka, tipoa poliziako lan behitzeit, ¿qué es eso? Hartu, ezan ikusten ezer dan alixua berriro. No, que esto me lo van a echar atrás. Es que está ahí, tipo desesperauta. Eta alako bat, bueno, horrela geratzen da. Eta egia da, kasala gastatu iten da, horre harrian kontaktuan. Eta, ateratzen zen hor, edo zer gaina, justo netorren bidaia batetik asko eskalatu genuela, egun ere bile ginela, eta, geratzen zara, dana eskuak egurratuta eta parreatzu gota genitu, hor. Horren arira, guk hemen elkarrizketa eta improvisatzen. Ez que, nire koinatuak, eraman zauen, motosierriakin, behatza, bai. Eta, orduan, ez dakit, igual, beste behatz bat ingotzi jartia, ze hor ez dauka... Horrek ez. Ez que, motoserrak daukana da, motoserrak ez du mosten. Motoserrak apurtu iten dugu, dan hartuta aurretik eramaten du, horrek ez da mosketat, ez da bardina, iskorakin, hori iskolari, moten diankan, baina motoserrakin jada ez da mosketa garbi bat. Hor eramaten duzu, hor tartean dauden zuntz guztiak aurretik eramaten dituzu. Hori da. Eta motoserra dauen mosketarik txarrena. Arriskutsua da. Ez probatu da espada. Aukeran, labanakin, moztu behar bazarete, labanakin. Hori da, eta aukeran, holako ore batein, hau askoz be, arrisku gutxi hau doka honek. Ez, ore bat itxiak, eta gainera, hori, erraxatzen zaitu. Hemen, gurina nik komendatzen dutzuet, laukitxikitxotan jartzia eta hotza, azkenean, errastu ingo dau lana. Errastu ingo dauen lana bai, robot bat izango da, baina, ontxe... Bai, eta hori hauetan garrantzitsua da, hemen, gurin bida euskagu, ez?
Hemen, gero, betegarriako eramango dena, izango da, pomada eran, hori nasteko, interesatu izan zaigu, ondo nastia danakin. Baina, ore hauetan, auskorrean, ostorean eta olakotan, gu nahi dugu gurina hotzotza egotea, gero tartean, ez delako erabat nasten orearekin. Tartean, geratzen dira olako, esan dezagun, txikia dira, baina gurin pinporta txikiak, hoiek gero labean beroarekin eta irakin iten dute, eta horrek ematen digu hori altzatu eraztea eta geruza ezberdinak ostorean da, ero kroazan baten ikusi aldirenak. Kroazan eta bueno, batzuk esaten dute, famili berekoa direla eta formia behintzat badauke, forma berdina, eta bakizu hori datorrela, bueno, otomanoetatik, turkiarrak eta lehen eta ilargi erdiaren da historia eta, baina, bueno, kroazana askoz beranduagokoa da, lehenagokoa da, batzuk esate dute kroazana horti da torrela, baina horiak ez dira berdinak. Eta zigor, kroazana daukon lana, eta honek daukan lana. Eta ezberdina, lanketa ezberdina dira. Erabat, lanketa ezberdina dira kroazanena, gure gaurko, nola da? Rugelatxa. Berez, rugelatx. Poloniatik datorrena, baina hor, Europa erdialdeko juduei egokitzen zagie? Bai, eurek asmatutakoa, baina gehien bat, justo Polonian asmatu zen postre bat esan dezagun, hor erdiaroan, hebreeraz, azkenaz zen Alemania, eta, bueno, horregatik, erdi inguru hortan, geratu ziren judu guztiak azkenaziak ziren, eta, bueno, beraien postre bat dela esan dezakegu, egun berezietan eta jatezala, baina gaur egun urte guztian zerrantza aukera dagoela, bueno, Ameriketan ere aurkitzen omen dago, eta itxuraz kroazan ematen. Azkenaz euskera, bai, holan, euskera dela ematen dago. Azkenazi? Bai, azkenengo naziak Europatik joan zirenean. Bueno, a ver, holako txiste ez da txiste modua, baina Julenek lotu, ez daukase ikusirik azkenengoan naziak hilzik. Ez daukaz ikusirik ez. Azkenazi hitza horrela da. Ez dira azkena, eta naiz eta pabiratu zuten nazien, holokaustoa beraiek ere, ez? Hore da, gure horera bueltatuz, ikusten duzu zelako testuria holan aretsua, daukan, hau izango da testuria gubiatzen gabizena, txikixago bai nahi badozue, baina hau da, ez da guztiz biltzen, aretsua da. Eta ontxe bai, gehitxu bihotzau, gazta krematxua, 250 gramo, eta joango gara biltzen. Eta orduan bai geratuko dela, putxo bat... Trinkoa. Ontxe, aprobetxauko bai, bainila, aukitzen badozue, bainila esentzia, lehorra edo batzuk hautxian eta lortzen dabe, hori irinen eta bota, baina likidoa egonez ero, ontxe da momentua. Beraz, aukiko dau, bainilan zaporea. Kasunetan, esentzia. Oso, no? Honek, rugelatxak kroazanaekin daukan beste ezberdintasun bat, naiz eta gaur egun kroazan beteak eta aurkitzen ditugun. Bai, badauz. Bueno, berez da, betegarria eramaten duela rugelatxak, ez? Eta kroazanak, klasikoak esan dezagun, ez da inungo betegarririk. Naiz eta gaur egun txokolatearekin beteak aurkitzen ditugun, hainbat betegarri daude. Baina, rugelatxak beti betegarri baten ematen du, eta hor, betegarri ezberdina daude. Marmeladak erabiltzen dira, gero kanela eta azukra, fruitu lehorrak, txokolatea, koko birrindua, betegarria hori, danen gustura eta seguro egongo direla dendak non espezializatuak betegarri batean, ero betegarri guztien aukera daukazu. Eta gero klasikoa... imaginazioa juten zaizu, nahi duzun dukira. Eta gero imaginatzen dut klasikoak egongo diela, hau da gukingo duguna, klasikoa da, azukrea, almendra irina, gurina eta kanela. Eta gero hor jolastu zeike beste betegarri batzukin, imaginatzen dut hori kakao kremak, eta holakua gaur egun sartuko dituztela. Hau, egon zan, dau, Ourensen edo Sauen, holako denda ogitegi txiki-txikitxo bat, Ribadiba izeneko holako herri txiki baten, eta bertan Sauen Herminia izeneko emakume bat. Herminia. Eta berak zabaldu Sauen holako okindegi bat, eta bertan saltzen zituen postre juduak. Zeberak aurkitzu zuen, bere ama nola aintzinako liburu bat, eta aintzinako esan liburu bat, baizik, eta holako nota batzuk, eta horrekin hasi zen, eta bai oso famatu izan zen, momentuan. Zeberez bere herrixak judutegia zaukan, beste hainbesteko bezala, eta nahi izan zauen hori errekuperatu. Bai, jendeak
Euskal Herriak juduen eragin handia izan zuen, ez? Nafarroan 50 judutegi izatera iritsi izan, eta indar asko zeukaten juduak, erregeak lehenengo eta bain, Carlos Hirugarrenak babestu iten zituen juduak, ez? Bere kortearen, nola esango dute, parte ziren, eta hor bere mediku personala eta gomendioak eta ematen ziona, judua zeukan, eta orduan babestua zeuden. Eta hainbat judu, Gaztelatik eta bota zituztenak eta Nafarroa etorri ziren, eta Nafarroan zeukaten, errege babesa, ez? Orduan, hemen ondo bizi zen, herriarekin bat, eta hor negozioa, esaten zuten, zapatagile oso onak zirela, tela kontuetan da jostun oso onak, eta Carlos Hirugarrena, bazan errege bat, gustatzen zitzaiona, eleante jutea, eta beraien erropak eta erabiltzen zituen, eta baina gehien bat merkataritzan. Hor, eragin handia izan zuten, Done Jakue bidea, orduan indarra hartzen hasi zen, hor, ari gara izan 10-11 mendean eta ja etorri zen, eta Done Jakue bidean zehar, Lizarran eta ostatu pila bat jarrita zeuzkaten, eta horri ja beraiek hasi ziren, Done Jakue bidea egiten ari ziren erromesei ostatua eta eskaintzen da negozioa egiten, ez? Azkenean judua danak identifikatzeitu horrekin, ez? Diru kontuak, negozioak eta hori. Eta hortik etorri ziren, kristau batzuk, Lizarran gaine izan zen, ikusi zuten, zein indarra hartzen ari ziren juduak, inbidi kontuak gero ez dakit, baina dirua manejatzen zutela eta beraie baino indar gehiago. Eta hor, egon zen, olako fraile bat, zeinek sustatu zuen, beraien kontrako, kontra altzatze, juduen kontra, eta errege eta erreginak kanpoan zeuden batean baliatu zuten, eta altzamendu bat egon zen, Lizarran, eta, dozenaka eta dozenaka izituzten, hori ireki egin zen gero, eta kontu da, Nafarroa guztian, hainbat eta hainbat judu hil zituztela, gero erregea etorri zen, horren kontra, ikusi zuenen ze gertatu zen, jendearen atzetik ibili ziren, nortzuk izan ziren sustatzaileak, fraile hau, hiltzera kondenatu zuten, baina, Elizak parte hartu zuen, eta monastegi batean bizi guztirakoan utzi zuten, internatuta, ezin atera. Orea, bildu injogu, eta hau, Oskaiura joan bida ordu baten. Gasteizeko Oskaiura, Txorienekora. Eta orduan, nik ja, bi multzotan ekarri ditut bilduta, eta honek izango zein, orduan bat joango da betegarri batekin, eta bestia bestiaekin. Ointxe ingo itxugu bi betegarrixak, utziko txu Gasteizekoa kontaten, bat klasikoa joango da, Gurina pomada eran, azukrea, almenda eta kanela. Azukrea hautza. Azukre hautza bai kasunetan, eta bestia panelakin joango da. Bale, eta hau zer dira, nastea. Hori da. Eta listo, eta hau da irazagarra, ez? Irazagarra, lehenengo ingo dugula limoizukuakin, eta Oso. Hongo gara kontatzen, zu konto Gasteizekoa. Ez, kontu da, 1092an, judua bota zituztenean, eta Espainia, Iberia penintzulan botatzen hasi ziren, eta Nafarroa izan zen, azkena bota zituena, baina erdi derrigortuta, ez? Eta 5 urte berandu bota zituzten juduak gainerako, penintsulako herrietatik baino, herrialdetatik baino, eta aukera eman ziete gaina. Basoazte, kristau bilakatzen zarete. Gasteizekoa 1492tik izenak kendu zioten, bota zituztenean juduak, eta orduan, gero, urte batzuk berreskuratu du, judutegi izena kale horrek, aldatuta zeukana. Anik beti anik ezagutu dute izen horrekin uste dut. Baina ez da inoiz izan zen. Aspaldi aldatu zen igual. Baina, berez, ez dakit gero ja kalean izena jarrita judutegia ez dakit beste izen batekin zegoela uste dut, ez jakintasunetik, gainetik esate izue. Gehi hau, jarraiztu zuten Nafarroko erregeek eta esan zieten, aukera daukazuek geratzeko gurekin,
baina kristau bilakatu bazate. Eta honek onartu zuten. Baina, bueno, hor, inkizizio sartu zen tartean, ze histori kontu, Euskal Telebistan bota zuten programa, eta oso politia izan zen. Inkizizioa sartu zen tartean, eta judu hauen atzetik, ze esaten zuen, bai, hauek esan dute kristautasuna indutela, baina beraien lehengo erlijioa eta jarraitzen dute iskutuan praktikatzen, ez? Eta hor, bueno, Nafar erregeak eta sartu ziren, eta, bueno, bestuin zituzten judu hauek, baina bakizu hor 1522 urtean Gaztelak Nafarroa konkistatu zuen, eta hortik aurrera ja judua ja, bueno, zeuskaten babes guztiak galdu zituzten, eta orduen bai ja kanporatuak izan ziren, Euskal lurretatik, ez? Beraz, Igor, norbaitik nahi badau programa hori nahieran ikusi, zela da? Alberto Santanaren Baskoniako historia bat, hau, ETV batean, eropian, erderaz eta euskaraz daukazue, eta horre, bueno, informazio, gehien bat, juduen inguruan azten da programa, nola beraien historia, ez? Hasieratik, eta gero ja, Euskal Herriarekin ze histori izan duen, Euskal Herrian izan genituela, eta, bueno, arabiarrak ere izan genituen, musulmanak ere, eta Nafarroak eta Euskal Herrian hortan oso irekiak izan gara, danak hartu izan ditugu, eta, bueno, elkar bizitza. Hemen, lehenengo betegarrixa prest, ja ikusten duzu laneko, geratu dira pate antzerako testura bat, bale, holaxe, eta hemen txe irasagarraik eitxotzau limoizukua baiteko beste pate antzerako bat. Eta hau gero nahaziko dugu panelakin, kasu honetan azukre beltza aukitzen bazue, bisakin zeika azukre zurixakin, ekarri ditut holan, desberdinak itxeko, eta bai ala bai, kanela. Kanela bietan, ez? Bai, eta gero, holan, intxaur batzuk txikitu hau bai, eraman gau ditxu. Beraz, ikusiko hauze betegarri gero aukeratze dugun, edo ze gustatzen jakun gehiago. Nik hor, ez dakit egia dan, baina botatzen dute programa, hor, esaten dute, Txakolinan izena, beraien juduen edari batetik datorren. Bai? Xeiakol nila. Eta hori gaur egun eratzen da? Ez dakit, Txakolina bai. Bestia ez dakit. Txakolina bai ez uste dut, zerbait eraten dela. Zehose entzun dozu, ez? Bai, zerbait entzun dut, baina horren bestera eginoko ez dakit, egia esan ez dakit. Orduan, baina hor dago, hor botatzen dut. Eta bestia hori edari judua zerekin egiten zen? Matzen ere bai? Ez dakit zerekin egiten zen, hori ez dut aurkitu. Kontua da, fruta, irasagarra, behitu, irasagarrak jonek ekarrizkit pila bat. Bi kaja dauzkat, etxean dauzkat, noa sartu behar duzu, eta irasagarrarekin agian irasagarra ingo dut txorienen, behitu, ekarri, esan dit, usteltzen daude, ez da gitzen, denbora ematen didan, horiek ekarri eta txorienen irasagarra egiteko. Hori ere, esaten dute, ez, urtean, ez da gizen bat hildako goten diela, marrazoak hitzen dituztena, baina askoz gehiago daude hildakoak. Irasagarra buruan zauzta batzunak. Koko aleak, siesta botatzen egon azpin, da buruan eman da. Irasagar batzuen tamaina eta gogortasun ikusita, olako bate buruan ematen baizu, azpiti pasatzean ere, eskerrak, altura askorik ez daukatela, zuaitzak, irasagarra. Bestela, mina izan dute seguro. Egoten di horako irasagartzar batzuk, bai, eskuan behar jatzula isakabitzen. Bai, eta gaina, eta gogorra dira, eta pisua daukate. Fruta kontuak izan da, jentea, ez da, jende aspertuta da. Egia da gaur egungo fruta dendetan, gero eta fruta esotiko gehiago aurkitzeko aukera hon, ez? Betiko gure zagarra udarrean naranjak, kiwiak, musikak, eta hoi ez gain, globalizazioan kontu, ez? Bakizu gaur egun distantzierik ez dago, eta bai, mangoa eta nanak eta horiek, urte batzu badamazkigu ezautzen ditugula gure inguruetan, gaur egun badaude beste batzuk berriak, eta horietako batzuk ekarrizkizuenik. Bat dago, jinberri deitzen diete, jinberri, opal laranja, oranje berri, ronberri, eta, gintonikan zapore antzekoa daukala, esaten dute, horako ale txiki gorri batzu dira. Izena be, gintonikan antzera bada. Bai, eta, hasieran gozoa eta ero bukara lana pixkat garratza omen da. Orduan, tonikarekin ero badauka. Baina frutu gorri bat? Bai, frutu gorri bat omen da. Bai. Gero daukagu beste bat. Hau politia da, guapuru. Guapuru o ibapurua. Hau Brasilgoa da. Baina dago esaera bat, esaten dela, ze guapuru begia dituzun.
Ze guapuru zauzen gaur. Guapuru begiak. Guapuru begiak dira borobilak eta beltza direlako. Eta berezitasuna dauka, honena da, zuhaitzaren enborretik bertatik ateratzen direla fruituak. Ikusten duzu argazkia, eta da, ikusten da olako enbor luze bat, eta ero, dana holan grano beltz borobilak itxatzita pila, eta ikusgarria bentsat, ikusteko oso politia dan zerbait. Eta, hori, esaera hori badago, Ze, guapuru begia, norbaitek esaten baizue hori, da begi ilunak eta politia dauzkazuelako. Nire kasu ez da. Zu politia bai, beltza. Baina ez da ilunak. Geste bat, guanaba. Hemen txezigor, bai, bota. bigarren betegarria prest irasagarra da intxaurrekin injoguna. Arautza da gero margotzeko, ez? Arautza da, bai, gainetik margotzeko. Orduan, hau, irinetik aputxoa pasatzen dugu, ez itxasteko, eta hau ingo dugu da, lusatu, eta gero borobil forman moztu. Gero triangelutan joan bida da, kruasan forma emoteko, da, ez da, oso erosua. Lusatu borobil bat, eta gero irukiak eta ero bildu ingo da, ez? Ontxe joango gara ikusten, hori da. Zabaletik hasita, eta betegarria barruan daukatela, noski? Noski bai, ontxe ikusiko dugu. Zein da hirugarren fruta? Gero dago, guanabana. Guanabana. Guanabana, edala, 3 kilo arte, 2 kilo beratzi ere onero ibiltzen dien, normalian pixuan, media. Badia undixak, Kanpotik berdea da, gero lako arantza oker batzuk dauzka, polita da, Eta gero mamia hori bai, mamia zuri-zuria dauka eta oso krematxua omen da, eta jateko goxua, nik ez du probatu inoiz, nik ez dakidan ona ez da inoiz iritziko, zelan zan hau Tailandiakoa, zaukana gazte. Duriana. Durian. Hori, usain txarra daukana, ez? Hori, behitu, da, fruta bat jateko lortzen baduzu, aipatu izan du hemen, sudurzuloetako filtroa pasatzea lortzen baduzu eta ahoan sartzea, oso gozoa. Usaia ikusgarri txarra dauka. Bai, gainera? Da, gazta urdin ustel... Gainera, badauzolako lege batzuk, non, debekatu itxen dauen horrekin autobusera da garraio publikotara egotzea. Egazkinean, debekatu. Hoteletara eta eramatia bebai debekatuta dau, beraz, badau legedia horren inguruan. Betxo hemen zigor, neik nere horia, borobil forma emondotzet, izkinak eta ken indotzat, hori gero aprobetxaleikela, eta abingo, betegarri batekin. Soin zabaldu eta gero irukiak... Hori da. Ontxe, iruki batzuk egingo ditugu, hau lehenengo zabaldu. Gehiago edo gutxia, hori ja, imaginatzen dut, familixan arabera bebai izango dela. Eta gero, irukixetan, holan, erlojoa izango bazan bezala, 8 eta... Kaso, hau, zure familiaren kasuan bizaretela, txorien erakarreko zenituen sobrak, ez? Badakin dundi zoia zen. Guriño pilak jak ez dituzun ekarri gaur. Atzo esan hauen, guriño pilak era. Atzo argazkioa eta bialdu zigun. Bihar munduko guriño pil oberenak dastatuko dituzue. Txorienen, zuzenari jauna eta ni oso guriño pil salea gara. Oso. Gainera getxon dauz onenak, niretako onena dienak. Ez dakigu onena dauden getxon. Entzun dugu. Baina horrek gauza badakizu... eskala munduan lehen... Ostegunean ekarrekatzen. Patrik, pou anaiak eta ipatu dituzula lehen, eskala munduan bide bat irekitzen duzu, ez? Zuk esatu jartzen dituzu hiltzeak, hemen dago bide bat, graduazio bat ematen zaio, ez? Hau izango da 8, zuk eman diozu hori. Baina ez dakizu 8 dan, urrengo eskalatzaileek igon arte eta esan arte, 8 da, edo beste batzuk esango dute, ez, hau 7 da, ez da ingo gorra. Honekin antzeko zerbait gertatzen da. Hau da, zuk dinozu munduko guriño pillo beren adiela. Baina hemen zertifikatu bat, ISOa pasatu behar du. ISO Alberto eta Zigor. Alegia. Alesek ISOak ez du balio. Alesek jateko dena gustatzen zaio. Orduan, daude, gu gara, enpresa zertifikatua ISO 9.000 eta 500. Hau da, epaimaikideak lehiak eta horrena. Eta horren arabera esango dugu, ea horkoa diren munduko berenak. Batek akats badauka, astu txangako egun baten, eta ea, zelako bronka jaso duten gaur goizean. Harin etortzen zen normalean, zer gabe etortzen zara karga gutxikin beti. Guriño pilak ez, baina jango dituzue rugelatxak. Bueno, ez da gutxi. Ez da gutxi. Rugelatxa ero erremolatxa. Oz behiu, gogeratzeko, rugelatxa, erremolatxa. Ez. Hementxe, atal zabaletik, irukitan, eta ontxasiko gara behitu tolesten. Zabaletik finera, olaxe, eta holan geratzen dienean,
holan, barrura bezala, eta kruzantxo batzuk, atalaten dira. Vale. Eta hola nengo ditugu danak. Zelango ez denboraz? Neska mutilok? Gure panel digitalean zer jartzen du hor. Hogeta, zer? Bestela, batzuk egingo ditut edo bestela, etorriko garaia. Hogeita zazpi. Etorriko garaia beste horia zabalik daukagula, eta azkenengoak bukatzen. Oso. Ale ba, hasiko garaia azkenengoak iten, eta gero izango da, arrautzakin margotu, eta azukra purtxo bat bota gainetik. Eta honek, ikusten duzue, kruasanak ez dakit, igual Horazioekin zitxun, Horazioekin zitxun hemen txorienen. Usto bai ezin. Baina, hau lantxua pentsatzen bagatzue, kruasanak, eta ez tozuelako inoizei. Baina gaina ez da, jendeak uste du ostorea dala. Kruasanana ez da ostore bat. Da, ostore bat, zeinek legamia daukan. Beste ore mota bada. Artzidura badauka eta lana. Bile, Patri, lehen ez da nizut, zerbait komentatu behar nizula, ze asteburuan eukin dugu, diskusio, baina kuadrian batzen gane itzin egiten du. Eta duela 3 astero izan zen, 3-4 aste ordu aldaketa. Eta batzuk nahiago dute udako ordu aldaketa eta bestatzuk negukoa. Ni horren, segun nungoa zaren, ni naiz gehiago neguko hau gustatzen zen. Nik betiko utzi behar bada, nahiago eta eguna lehenago hastia. Nire eguna argitzea goizeko 9 oso gogorra iten zait. Zer nire eguna oso goiz hasten, naiz? Niri berdin zait arratzaldean iluntzen badu lehenago. Hori berdin zait, baina eguna goiz hartu eta honeakoan 9 atera kalera, eta lan askotan, 8 lanera kalera ateratzen die, ez da kaleko lanak egiten, eta ilunetan ibiltzea. Baina gero ataratzen zara 6 eta ordu terdi edo 2 ordutxo aukitzea guzkixenak. Baina egune guzti aukin duzu, ez? Igual lanien sartuta. Baina hori segun zeturnotakoa, eta gero udan gabeko 10 arte, nik ez dut behar gabeko 10 arte egune aukitea. Ni gaueko 10etan luzegia izaten ez dut behar horren besteko argiak. Ni 9etan udan gaua 9etan bada, niri berdin zait. Horren inguruan, bakotza bere iritzia eta hemen ere, horren inguruan egon niri debatia, berdin jaten, aurreratzen badaue, edo holaxe usten badaue, edo atzeratzen badaue. Orduan galdera da. Utzi behar badute bat, zein nahiago du Patrizia Vitali? Niri igual udakua. Udakua? Baitxo, 50-50. Lantaldia galdetu, nortzu dira, negukoaren aldekoak, eguna lehen normaz... Ino bez. Eta udakoaren aldekoak? Unai. Unai bakar altzatu belak. Alezena nik ikusi dut altzatzen, hola nindu. Alezen zor bat, hola. Bello, ikusi duro? Gure. Hemen egia da, horren batzuk alde kontra bestatzuk, baina, antza niko argi dagoena da, bat utziko dutela. Ez dakigu zein, baina bat utziko dutela, eta moldatuko garela. Horre esaten du, jendeari hasieran, batez ere umei eta kosteik ezaie, aldaketara, moldatzea eta hori, baina egiten gara, orduan, Oitzen gara danetara, aixa esan. Honek, 20 minutu, 180 gradutara. Nik uste dut... Ingo dut Kataluniar krema bitartean? Eta kiero biajate ditu? Ze honek ze aukiko ditu, 20 minututxo edo. Titaz, askar. Orduan, gero, bixa batera dazatuko ditugu, da lehengo zigorrena. Venga. Beraz, gure rugelatxak egin bitartean, Kataluniar krema bat ingo du. Eta esan dudana, berrezi ingo duna, frutatzu sartuko dizkigulako tartean. Geruza bat Kataluniar krema, fruta, beste geruza, eta ero karameloa. Gainerakoa nola ingo du? Esne gaina eta esnea kanelarekin, limoia salarekin eta vainilla darrarekin berotzen jarriko ditugu. Bitartean, gopor batean, hartu almidoia, azurrea eta arrautza gorringoak nahasi, eta esnea irakiten hasten denean bertara gehituko ditugu. Krema loditzen zaigunean, iragazi eta ostutzen utziko du. Bitartean, frutak laukitxotan moztu, eta ero, bustinezko gasolatxo batzuk hartu, eta geruza bat jarriko du azpian, gero fruta, gero gaineko beste krema geruza bat, azukrea gainetik bota, eta ero, sopletearekin gainerra ingo dugu. Orduan, esan dakoa, krematxo geratzeko, egin alduzue bakarri esnearekin, ero, nire bede bezala, 200. Esne gaina, eta 600 esnea. Orduan honekin, koipe gehiago sartuko dugu, baina krematxo utziko dugu. Kanela, adarra,
gero limoia zala, laban hartu, eta bainia freskua. Eta kasunetan, gaur egun Kataluniar krema, Katalunian asmatutakoa dela, eguneroko gauza bada, edo ez da gauza berezi bat, esan ez da holan ospakizun berezi batena. Baina lehen bakarrik jaten zen aitan egunean. Hau da, martxoak 19an. Eta holan zen berezi xagarteko, eta horregatik krema kataluniarrai bebaik jatzen jako krema San Josep. San Josep? San Josep. Ze Josep Jose berez lehen aita, aita moduan ezagutzen zena, eta, erlijioagatik eta, orduan hori, San Josep krema martxoak 19an egiten dana. Gero, kataluniar krema gaur egun... Baina gaur jana du, ez? Gaur bai. Hori da, behitu, nik erosten dut algortan, errege opila, eta gero errege opila aukitzen dabe urte osoan eskatzeko... Aukera? Bai, aukeria. Nik uste dut... Horan, txikitxotan, opiltxo txikitxuak, baina itxe dituzte, ore berdinakin, baina txikixabak. Eta holan jendiak badauka urte osoan jateko aukeria. Nik uste dut, Patri, dozein gozotegira gaur egun, non urtean gabone eta niten dan errege opila. Jute masana eta bira, datorren aste bukarako errege opiloa nahi du. Ziur eitzen dizutela. Eskatuz gero... Igual bat umate botako, bialiko zaitxu... Izu, bale, kobratuko izut, honen beze. Beste opil batzuk egiten dituzten moduan, ez? Lehengunean joan nintzen opil, guriño opilak hor bilatzera, atzaldian, eta nik neskiakin baina amistadea daukau, ez? Eta ze askotan joaten azara, gauzak erostera. Eta esan dutzen, errego pila, gora eta bera, esan, betxu guk hemen apustu bat daukau. Eta saukien horako lista bat, eta hango langileana jarri zabien, aurtengo prezizioa zein izango dan. Txikixak, joan zan urtean, balixo zen, 16. Eta, ontsi batek ez zen, aurten 20 balixokau, bestatek 20 bat, bestatek 20 terdi, bestatek ez dakiz eta osaukien apustua. Ze balixoko zaben. Beraz, ez dakitur. Han urte osoan ez dotzu eitzen. Bueno, hemen, arratzako ringoak, hau, azkenien da pastel krema, o gozogile krema bezala, aldatzen dana gorringo askoz gehiago dauzka, beti harto almidoiakin normalian logitzen da, batzuk ez dute erabiltzen ez da hori, baina nik ikusi dena harto almidoiakin beti, eta gero, beste dana, esnea, erabiltzen dinenak sapori emateko eta berdinak gozogile krema batean erabiliko dena, baina egia da, horren beste arrautza gorringo izateak hornek ematen diola, Kataluniar krema bada krematxo, eta gero gainean azukrea botatzea eta erretzea hori ere bada bere esaten. Gozo honek berez, gozea guaz izan erdiaroan etxen, eta esaten dago berez ezaukala gaineko kurruskari hori. Hori Frantziako eragin bat izan zela, zean bertan itxen da krem brulea, dala horako poste antzerakoa, eta hori bertan azizila hola inspiratzen, eta horregatik itxen dira. Lehemunean zeren krem brulea ikusi nuen, bai, pistatxoekin indako krem brule bat, azkenean da, egiten zuen krem brulea daukana da, labean egiten dala, egiten da gorringoak, esnea, ingles krema bat izango da, budin bat, gure budin bat esan dezagun, flan bat, izango zen krem brulea, baina oso temperatura basuan denbora asko egiten da. Eta egiten zuen pistatxoekin, pistatxo krema bat egiten zuen lehenengo, eta gero, nasketa beste arrautza esne gorringoak eta azukrea hori berdina esan, eta gero ateratzean, eta gero azkenean azukrea bota eta gainarra. Nik egiten duena beti, batzuk hemen usten dute hemen irekinaldi bat ematen honek, gero tapa jartzen diote eta 10 minutuaz pausatzen usten dute, esneak hartzeko zaporea hemen dagoen guztiarena. Nik dena batera egiten dut, hemen hartuta ero txikitu egiten dutana, hor dagoen guztia, kanela eta atalak, eta gero iragaz egiten dut. Orduan, berdina da, eta azkarrago irutzen zen. Irakiten hasi behar da, eta oin, barrura. Barrura eta potoltzen. Eta eragio mutil, aurreko, lapiko horri. Gainera, Kataluniar krema oso famatua da, eta bertako, oginde gixetan eta egoten dira olako isoskixak eta postre desberdinak, krema kataluniar zaporiakin. Beraz, itxeiti uste. Eta egisa da, krem brulea nik ikusi dutela bebai, zuko intxaripatu zura pistatxuena, nik ikusi izan dut gaziekin. Igual, holako, zukadaritza modernoa eta porruen krem brulea, dala bakarrik porruak, igual bexamela da, ez dakiz zehose oran gozoren gaina, baina krema kataluniarrakin, kontuz. Normalean, ez da pasatzen.
Ontxe, krema kataluniar on bat nahi badozue probatu, Kataluniara joan biako gara. Edo etxean egin, txorieneko errezta jarraitxuz. Bertan dau, jatetxe bat, kankulleratz. Kankulleratz. Nik ez dakit azentua iten, beraz ez dotingo. Eta bertan da, Bartzelona hiriko jatetxe zaharrenetarikoa, eta oso ezaguna krem bruleagatik. Osa, krem bruleagatik ez, Kataluniar kremagatik, bale? Entzuten badozti, Gero, zelerdekan roka anaiek itxe dituzte, bebai, Kataluniar kremak, baina, beuren bertsio modernoan, horia. Eta gero, pastel edizan bebai, badago aukeria, olako, gozo gintzan probatzeko. Ez da jatetxe batera, joan biare gisa da, guk jatetxeetan, pasteleixetan eta hemen ikuste ditugula gurino pilak, palmerak eta olako gauzak, baina ez da ditolako arrautzesne bat ikusten bazinun, apuro eta arraru bengo zen, ez? Bai. Bertan bebai, aukeria dau, okinde gisetan eta salgai. Betxo. Gozogile kremaren antzera, honek harto almidoia daukanez, izango zen bakarrik gorringoakin eta harto inungo almidoirik gabe, ezin du irakin, eta zuen gorputza hartuko noski. Eta orduan irakin du bizkat, eta oin, zandakoa. Iragazingo dugu, pinportak, zorionez, hemen, ez da zure hortela izan nabaritza ituzuen, baina pinporta beltzoiek, da benetako vainilla altxor bat, eta hone bai ematen duela zaporea eta indarra edo zeri. Ondo iragazi, eta ero ostutzen utzi behar dugu. Mauka batean sartuko dugu, eta oin bilartean jongo naizena da, frutak eta mostan, ez? Fruta mosten, laukitxotan, eta nahi duzuen fruta. Nik ekarri ditutoin, boin badaki guiak, ananak eta badaude, banana ere badaukagu, baina, gustuen arabera eta sasoian arabera, zuen nahi duzuen fruta jarri azpi. Eta fruta bari ondo geratzen, fruta berez egiten dute fruta gabe, baina, badago bertzea hau, frutana ni, gustatzen zait, gaina nola, aldezek esaten duen moduan, gure fruta razio egunekoa jateko, eta, horrekin ohera lasai jongo gara petxaten, gaurko fruta jandut. Eta ohera batzutan lasai ez gara joaten, ze afaldu itxen dugu, eta batzutan, ez jatzu gertatzen, batzutan joaten zara holan pustuta, bezala, ez? Gidoixakin jarraitxu gina banda. Ez que nietzak gertatzen, jete bat badago, ez que hori pustuta, ez? Niri besta, baina jendia badauka horako inflamazioa eta holakotan, digestio txarrak eta horregatik horako gomendio batzuk ekartzen dutzu dugu. Eta da, afaltzea osasuntxu, apurtxoa zentzuduna, beti esaten duguna, ultraprozesatuak ez jatia, lekaliak eta jatia, nik lekaliak egisa da, gabetan eta ez daukatela itxuria, baina esaten daue, hori digestio egiteko eta harinagoa diela, mikrobiotan dako da osasuntxuak, barazkisak bebai, batez be barazki berdeak, oso ona diela, espeziak bebai, kurkuma eta bauki olako... Digestioan da laguntzen dute. Hori da, fama holan antiinflamatorioa dienak, eta hartzitutako elikagaiak, hau da, jogurtak, eta... Gaurko anana ez? Zein? Fruta bebai hartzituta badauela. Bai. Horako gauzak. Eta gero, kafea eta tea. Nire harritxu jaz, kafea deskafeinaua izan biko da. Hogera juteko? Hori izan da, gabian oran kafetxo bat hartzen bozu, bertan, azukriakin kontu zibiltzen beza, noski, baina horre bebai inflamaziora laguntzen dagoela. Inflamaziora bai, ontxe, logurara igual, bebai eragin dutzu. Hori izan da, ze kafea... Eta baina askorri nik uste psikologikoa dela zenik, lagun batekin, ez? Hartu eta kafea ez, gauia ez da, kafetxoa eta ni deskafeinatua da, egingo izu deskafeinatua. Kafea, eman nion. Bai. Urrengo honen atzo zer, lo fenomeno egin nuen da. Esan banion kafea zala, eta askotan burua da, Jende askori, niri kafeak ez dituzte loien. Probatu duzu kafea hartu eta gero... Nik uste hor psikologiak ere badaukala, kafea hartu dut eta ia zingo du lorik egin. Nik deskafeina bakitu, ez dutela sekula probau. Bai, seria. Benetan, ez dakit, nire etxean ez da kontsumitzen, tabernetan eta ez dut inoiz eskatu. Ja. Zenik kafea normalian goixian hartzen dut. Goixian hartzen dut kafe bat, baina ez egunero gainera, beraz. Ez dakit, deskafeinaren zaporia, garagardoa alkoholakin eta alkohol barik zaporia asko aldatzen da. Pila nabaritzera, exageratu da. Ez da nabaritzen ezer. Ez da nabaritzen ezer. Bueno, lagunok, utzi da zuen krema hostu imarra. Garrantzitsua,
Hau, bai ero bai krema guztietan, geruza bat hartu, plastiko erodan alakoa, baina kontaktua. Lehen garai baten gurina jartzen genion, hola naizarekin kontakturik ez daukan, da holako bestela gogortu iten da. Ez badu, hola, ondo estalita jartzen badugu, holako arazorik ez dauko. Ingo du fruta momentu batean moztu, Patriren rugelatxak atarako ditugu, eta gero, bueno, hau montatu eta erretzea besterik ez da. Zigor, justu entzutezu, pi. Bai, bitu, hau da, hau. Kasualidadia. Ostutzera itxabengo du. Bigarrena montatzen noa, bat egin dut, eta bietan berdina, oinarrian Kataluniar krema, gero frutak, eta ero gainean krema berriro. Berez hau entxalada kontxiratu. Fruta, gure fruta arrazio. Eta hori zer da gure, baita fruta, irasagarra daukagu. Irasagarra, limoizukua, kontuz. Vale, beraz, almendra, fruitu lehorrak. Vale. Bueno, entxalada berezia. Eta bai, gure rugalatxak prest. Vale. Bueno, orduan bakarri falta zait hau bukatzea, azukrea gainetik botatzea, eta hemen, bueno, batzuk esate dute, berez, grilla jarrita, baina ez da karamelatzen berdin. Batzu bai, plantxa daukena. Plantxa, oberena da plantxa, pala eukitea, daude pala elektrikoak, lehen guk pala egiten genduen zutan berotu, burnizko pala bat, eta beti postreak etortze ziren, zutan zegoen, zu gainean, baina gaur egun, bueno, zurik ez da jendeak ez daukan ez etxean. Nik faltan botaten dute. Baitu. Etxe berri izan bai. Jarri. Holako bestela kanpineko zu bat erosi. Badaude batzuk indarra dukatenak, Bai, bakizu ze ez duten botaten faltan ez? Zein? Hori garbitzia. Segunero hau, lantrapotxo batekin dago, xe ondo. Bestia, baina zu berdina ez da. Ez daukaz egusirik. Bakit, baina. Aukeran erosotasuna. Aukeratzen. Bueno. Nola ingo du? Postria zein jango du lehen aurrena, Patri? Beitu, hau, labatik atala da lehen hau. Da igual hau jango. Hori hasiko gara, bikan. Hau, utziko apurtxo bat osten, ez? Bai, gaineko geruza hau. Hori da. Vale? Xona. Vale. Kuruzkarri, menu politxa dauzkau, berez? Hemen txe gure, hone politxa bat dauz. Gure rugelatxak. Eta zuk zein aukeratzen oso orduan, lehengo irasagarrana edo... Bestia, venga, irasagarrana bai. Nik bestia dago. Hau goratzen dugu, daukala azukra hautsa, almendra irina, kanela eta gurina. Beraz, klaseko aurrekin zelan atarako da txartoa. Ezin da. Ez dako toskuak. Ez, lasai. Usain du. Gurina desente dauka, Goxua. Eta zuk esan duzuna. Kruasanak egitea baino asko zarrezagoa. Eta orain, Kataluniar krema. Bai, nik azukre gehiago joan nintzen botatzen, denbora itearren zan, baina nik hemen, geruza lodia gustatzen dut. Gainera fruta baztertu dut. Bai? Batatu dut. Ze txartu, fruta, enuen nahi. Oso goxua. Erra geratzen da. Gaina holako ontzitan atatzen dute, beti hau. Bai, holako guztienetakoa da. Tipikoa ez? Baitxu, astia oso ondo hasi gara, eta ontxe jarraitzuko, astia kosinatzen, bere esbixer martitzena, etorri gurekin mesedez, eta jarraitzuko bierrez eta oso goxokin. Ondo izan, eta bihar arte lagunok, agur!